saiatu nintzen, ze testuan agertzen da, ez dakit zeratik ikasten naizen hortik, baina bueno. Testuan aldaketa bat dago, ez? Eta altuagoa da, egiten da, eta argaldu, eta saiatu nintzen, baina ez zen ondo gelditzen. Orduan, bera aldaketa barnekoa da. Eta orduan, munduan zalduan bitartean, bitartu egiten dut, bero eta goragoa da. Hor dago aldaketa, eta eguzkeak egiten dio koloreak arropari, baina hori bakarrik. Eta egin nuna zen, hola betzen da, nire jo badanik hola gehitzen dana, eta orduan bere retratu bat egin du. Eta marrazki guztiak punto jartzen baituzu, borobil handi bat egiten da. Berez, bata bukatzen denean bestea jarraitzen du, eta orduan bera da hor, oferta ditu. Era batean esatagatik, bueltak ematen. Orduan, bueno, niretzat importante zen hori mantentzea, hiru kolore erabiltzea, koloreak bakarrik bera ditu, beste guztia fondoan dago, berean dago, eta ez kanpokoa hori zortzik, hori da egin duan. Bai, personajeak ikusiko dituzue, bueno,